kirola egitea gomendatzen dute. Ni gehin gabe da mazkito 32 urte, gorputz polit bat daukat jainkoaren truke, ta urte askoan ala jarraitu nahi nuke. Bigarrena, aisialdia leia bihurtzen denean. Bakoitza egon behar da bere onenean, ola ibiltzen gera bersozko lanean, ea egunen batean esnatutzen gean. Hirugarrena, Madrilek ez du lortu olimpiadarik. Zuk esan gabere nik hori badakit, Aznarren Andrearen kafesneagatik, igual lortuko zuen parte hartu banunik.